Ongi etorri beste egun berri batera. Gaur ekainaren 21, asteazkena. Bi elkarrizketa berri izanen ditugu. Batetik Peio Oria Ahmed Nafarroako ordezkaria eta berarekin aldaketa klimatikoren inguruan hitz eginen dugu, eta bestetik Belpozueta, EH Bilduko zerrendaburua Espainiako diputatuen kongresurako. Baina lehenengo goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1813an, Gasteizko gudua borrokatu zen Gasteizen Espainiako independentzia gerran. Urte batzuk geroago, 1940an, Frantzia Alemaniaren aurrean errenditu zen Bigarren Mundu Gerran. Egun berean, baina 1942an, Bigarren Mundu Gerran, Japoniar urpeko bat Kolumbia ibaian, Oregonen, sartu zen, Fort Stevensen 17 torpedo botaz. Estatu Batuetako lurraldean izandako Japoniar eraso gutxi horietako bat izan zen. Eta bukatzeko, 2003an Berri egunkariko lehen alea kaleratu zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Landa garapenak 2.500.000 euro eman dizkie Hemeretzi nekazaritza kooperatibari nekazaritzako makinaria eta ekipamendua erosteko. Euskal Herriko greba feminista badu data, azaroaren 30. Euskal Mugimendu Feministak data jarri dio, greba orokorraren deialdiari zaintza sistema publiko eta komunitarioa aldarrikatzeko. Nafarroko 73 udalerrik 6.200.000 euro baino gehiago jasoko dituzte gizarte, kirol, kultura edo erabileran hitzeko azpiegituretako obrak egiteko. Nafarroko lehendakariak Nafarroak hidrogeno berdearen alde egindako apustua babestu du industria deskarbonizatzeko bide nagusi gisa. Kulturren 28. edizioko jardueren programa Nafarroko 41 herritan egingo da. Iruñeko udalak ikuskizunen amaiera ordua eta establezimentu publikoak ixteko luzatu ditu Sanferminetarako. Gaur itxiko dute Runako aparkalekua udalak Sanferminetako barrakak jartzeko gune hori presta dezan. Sanferminak xuri beltzean Iruñako aldezarreko saltokien atarian, aire zabaleko argazki erakusketa batek 20. mendeko jaietako 125 argazki erakusten ditu. Donibane auzoko San Juan bestak ospatuko dira, bihartik aintzinera, ostiralean izanen da altxafero botatzea arratsaldeko 7. Ekaiz gogorrek eta txingor latzak Nafarroko erdialdea zigortu dute eta kalteak eragin dituzte etxebizitzetan eta ibilgailuetan. Beroa iritsiko da Foru Erkidegora 5 asteko ekaitzen ostean. Orain, aste honetako agenda ikus dezagun. Asteazkenean, SUA Euskal Herriko Txistulari Elkarteak Nafarroako txistulari gazteen 5. kontzertua antolatu du. Aitor Urkizaren zuzendaritzapean eta Bakarne Atxukarroren gidoiarekin musika saioa eskainiko dute ekainaren 21 arratsaldeko 7:30 Iruñeko udaletxeko plazan. Ostegunean, musika eszena Nafarroan mahai ingurua. Musika eszena Nafarroan mahai ingurua antolatu du Burlatako Axular Elkarteak. Bertan, Naia Ojeta, Amets Aznarez, Oloien Ziarte eta Igotz Mendez Jofe izango dira. Burutik taldeko Luar Alberdi izango da moderatzailea. Arratsaldeko 7:00 Axular Elkartean. Bestetik, kantu eta hitza, balerdi. Kantu eta hitza musika zikloaren barne, balerdik kontzertua eskainiko du Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00. Sarrera doakoa lekua bete arte, eta hori eginez gero kontzertua erraldoien txokoa izanen da. Ikusi dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titularrean, PSN-ren eta Geroa Bairen arteko gobernu eskumenen pultsuak negoziazioak gelditu ditu. Koalizioak azken legegintzaldian gobernuan izan duten pisua errespetatzeko eskatu die sozialistei, eta PSN-ek uste du bazkideek dagokiena baino gehiago eskatzen dutela. Gainera, presidentetza bulegoetan bilatzea leporatu dio Txibitek Esparzari. Argazki nagusian Sergio García agertzen da, eta Buñuelen bere laborantzeetan izandako kalteak ikusten ditu. Beko argazkian Atxo Etxalarren eroritako txingorra. Izenburuan, harriek zereal
fruta, mahats eta barazki laboreak kaltetzen ditu herriberan. Azken egunetako ekaitzek 2005 lurzatitako 3.500 hektarea kaltetu dituzte. Albiste txikietan, argazkiaren alboan, txingorrak galera larriak utzi ditu Buñuel, Ablitas eta inguruko herrietan. Horrez gain, Lesaka eta Txalarko etxeetan eta ibilgailuetan kalteak eragin ditu txingor handi batek. Goiko alboko albistetan, bitartekaritza penalak akordioak lortu zituen hartatutako 888 kasuen 172an. Konponbiderik ohikoena inplikatuen arteko barkamena izan zen. Bean, Iruñean 118 taxi lizentzia saldu dira 10 urteetan. Eta amaitzeko futbolean, Osasuna UEFAren ebazpenaren zain dago ikuskatzaileek gaur jakinarazi ostean. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroako gobernuaren negoziaketak porrot egin du PSN-ren eta Geroa Bairen arteko ezberdintasunengatik. Argazki nagusian, jende asko zain zegoen atzo goizean Caritaseko tombolan txartelak erosteko. Titularrean, tombola, erritmonean. Caritasek iaz baino 50.000 txartel gehiago saldu ditu dagoeneko. Bestalde, Arrotxapeako bizilagunek eskatu dute barraken kogapenak kentzeko, eragozpenak direla eta. Goiko albistetan, kirolean, Osasuna gaur UEFAk erabakiko duenaren zain. Gainera, 21 urte zazpiko Europarra hasiko da Aimar Orozekin. Azkenik, Frantziako turra, Nafarrik gabe lehen aldiz 1985-etik. Alboko albistetan, Elako pazienteek salatu dute beren legea blokeatu egin dela martxotik. Endekapenezko gaixotasunak 50 pertsona ingururi eragiten die foru erkidegoan. Bean, Antolinen Orkoiengo lantegia autoelektrikorako piezarik gabe. Eta amaitzeko argazki txiki batean Noemi Oses. Fermin Osesek Paim Navarra 2023 saria jaso du. Garan, titular nagusian, uztailaren 23ak Nafarroan lehendakari aukeratzeko prozesua baldintzatzen du. Legebiltzarreko presidente Unai Ugaldek datorren astean ekingo dio alderdiekin bilera sortari, baina eragile guztiek ziurtzat jotzen dute gutxienez uztaila gaitu beharko dela. Ekainaren 27 eta 28 artean bilduko da Ugalde talde parlamentarioekin hautagai baten bila. Bestetik, bi berri txikietan, Gasteizen, PSEk eta EAJak postuak banatu dituzte programarik zehaztu gabe. Eta Gipuzkoan, EH Bilduk ez du PPren zurikerian parte hartuko. Argazki nagusian, Aitamari itsasontzia atzo itsasora itzuli zen. Isa Eguigurenek dioenez, ondoratzea saiestu ahal izan zen. Errefuxiatuen nazioarteko egunarekin batera, Aitamari itsasora itzuli zen atzo, 3 hilabeteren ondoren. Urteko bigarren misioa da, urtarrian itsaszabalean 111 pertsona erreskatatu ondoren. Itsasontzia kudeatzen duen itsas salbamendua JKeko Eguigurenek naiz irratiko mikrofonoetan azaldu zituen baimenekin izan dituzten zailtasunak. Mediterraneoko azken tragediaz ere ari da, argi du ekidin zitekela. Berriko azken nagusian, Bilboko udaletxea gertzen da grebara deitzeko ekintzan. Eta titularrean, zaintza sistema publiko baten alde, greba feminista azaltzen da. Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako egin du lanuzterako deia. Mobilizazio soka luzea hasi du greba prestatzeko. Ezkerraldeko berri gehiagotan, batetik hegoaldeko herritarren 70%ek aire kutsatu arnasten dute. Airearen kalitateak ez ditu betetzen Europako Batasunak proposaturiko lege berriaren irizpideak ekologistak martxan taldearen arabera. Eta kulturan, bestetik, Alberto Lizarralde musikariak diskoaren ireizmena eta feedback positiboa beste sorpresa eder bat izan direla dio. Amaitzeko, Jaizkibel konpainiak eskatu du lan serio bat egiteko alardearen gatazka konpontzearen alde. Beko berrian, atzo ospatu zen errefuxiatuen nazioarteko eguna eta Bilboko kaleetara atera ziren bazterketa baztertzeko ekina leloarekin. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Ibilbedi taldea eta Olaia Inziarte abeslaria Arizkun Rock jaialdiaren azken edizioan egonen dira. Ostiralean, hilaren 23arekin, izanen da kontzertua doan.
Antolatzaileek lan gainkarga eta nekea aipatu dituzte, ekimenaren amaieraren zergatia azaltzeok tenorean. Bestetik, Maria Solanak dioenez, gaur ez dira PSN-erekin batzartuko. Hiruko bilera egin aurretik, Geroa bai eta Alderdi Sozialista buruz buru elkartzea ezinbestekotzat jo du, zer nolako gobernua eratu nahi den argitzeko. Eta bukatzeko, txirrindularitzan, Jorge Azantza txirrindulariak dio 14 bizikleta lapurtu zizkiotela eta etxera itzuli behar izan zirela Esloveniako turretik. Gaurko eta biharko eguraldearekin goaz orain. Gaur arratsaldean sartuko gara udan, eta ekaitz giroarekin egingo dugu. Iparraldeko haizea ibiliko da eta zerua oso deitsu egongo da ordu askotan. Goizean, zirimiri pixka bat egingo duan hemenka, batez ere kantauri surialdean. Aldiz, eguerditik aurrera, zaparrada trumoitsuak botako ditu. Zaparradak handiak izan daitezke, txingorra bota dezake eta ekaitz guneetan baliteke haize bolada oso zakarrak izatea. Ekaitz handiak izateko probabilitatea handiagoa izango da ekialdean. Temperatura maksimoak pixka bat jaitsi egingo dira eta 22 eta 25 graduen arteko balioak izango ditugu. Ostegunean eguraldiak egonkortzera egingo du. Hala ere, goizean goiz zaparrada batzuk bota ditzake, bereziki kantauri isurialdearen ekialdean. Egunak aurrera egin ahala, atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Arratsalde guzkitsua izango dugu eta egun amaitzerako oskarbitu egingo du. Iparraldeko haizea ibiliko da. Temperaturari dagokionez, aldaketa gutxi, baina igotzeko joerarekin. Ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, gaurkoan Peio Oria Emet Nafarroako ordezkaria daukagu gurekin, eta aldaketa klimatikoaren inguruan hitz eginen dugu gaur. Lehorteak azken albiste dira Euskal Herrian eta bereziki Nafarroan eta Araban, batik bat ematen ari den ur eskasiagatik. Eta klima larrialdea terminoa entzuten ari gara ere. Beraz, arratsaldeon, Peio? Eixo, arratsaldeon. Eta ongi etorri, nolakoa da zehazki egoera? Bueno, momentu honetan eta temperaturaren kasuan, argi eta garbi dago, klima aldaketaren efektu eta eraginek bortxatzen dute iaz edo aurtengo bezalako urte beroak gero eta maitzago bihurtzera. Batez ere, eta honek gure kasuan udazkena, udaberria eta udako temperaturen kasuari dio. Eta ur eskasiari buruz esaten dugu, patroi atmosferiko batzuk probableagoak direla gaur egun duela hamarkada batzuk baino, eta ustez haiek erlazionatuta daude berotze globalarekin eta ur edo euri hori gabeziarekin. Gure datuetan ikusten da nola atmosferaren aldakortasun handiagoa dela eta bereziki azken 10 urtetan bi muturreko izaerak ikusten ari gara. Alde batetik oso urte zeak errekorrak markatzen, hemen Nafarroan barne, 2013an, 2018an edo 2019aren bukaeran gertatu zitzaigun hori. Baina, beste aldean muturreko fenomenoak gertatzea, klima aldaketaren ezaugarri nabarmena da, klimako arloren ikuspegitik edo orokorrean zientziarren ikuspegitik frogatuta dago muturreko gertaeraren banaketan aldaketa larriak eta oso azkarrak ematen ari direla, lehorteak, uholdezko euriak, baso surteak dira bakarrik adibide batzuk. Honen harira aste honetan ekaitzak eta euri bortitzak egon dira. Bat-bateko euri zaparrada hauek onak dira naturarentzat? Kontua da, ur zikloarekin harreman bat daukaten fenomenoak eta horien artean atmosferan gertatzen direnak
gertatzen diren fenomenoak, muturretara doaz. Alde batetikan, esan dugun moduan, lehorteak luzeago eta intentsoago bihurtu dira, eta batzuetan urte batetik hurrengora pasatzen eta luzatzen dira. Eta hau Iberiar penintsulan ere ikusi dugu iaz eta aurten. Beste aldetik, eta zure galdera erantzunez, han uholdezko euriak edo ur zaparradak eta horrekin batera dakarten kalte eta galerak gora doaz. Hau da, klima aldaketako aztarna ikusgarrienetako bat, eta, euria botatzeko eratan aldaketak ikusten ditugu, azken astetako edo azken egunetako ekaitzak sortutako euritan adibide bat daukagu, eta, hau ez da euri botatzeko modu hoberena, edo ohituta gauden euri botatzeko modurik, lurrak ezin duelako ura ongi aprobetxatu edo xurgatu. Esate baterako, eta datu pare bat emateko, duela egun gutxi hemen herriberan, Tuterako herriberan, Buñuel herrian, ordu bakar batean, 50 litro metro karratuan bota zituen, eta, pixka bat alderatzeko, hau da, aurtengo hasieratik ekaina arte botatako euri kopuru bera. Osa, Nafarroa ari gara ikusten egun hauetan, maiatzan eta ekainean, nola, ur zaparrada horien efektuak ez diren ongi lurrarako edo nekazaritzarako. Eta uda amaitu arte espero dienen azkenak izanen dira, edo... Bai, printzipioz, desegonkortasunaren gertaera hau gaur edo igual bihar osteguna azken eguna izanen dela, eta gero badirudi bero handia dator, segurazki Nafarroara oraindik ez bero olatu bat, baina joera oso argia da, eta hemendik gutxira benetako bero egunak sufrituko ditugu. Eta euriarekin jarraituz, atzo Nafarroako zenbait tokitan, adibidez Etxalarren edo Herriberan, txingorra erori zen. Zer eragin izan du horko landa eremutan? Ikusi ditugunez, iruditan, kotxeko lunak apurtuak, batzuetan, errepideak moztutak ziren, pasatu zen Etxalarren, baina, Bortziretako beste herritan ere bai, adibidez, Gantzin edo Zugarramurdin ere bai, eta, hortik pasatziren oso ekaitz bortitzak, kazkabarrak lagundutak, baina, normalean kazkabarrak ez digu arazo haundirik sortzen, baina kasu honetan tamaina haundiko kazkabarra kontuan hartuta, 4, 5, 6 zentimetroko harriak ziren, eta, ikusi dugu nola inpaktu edo efektu haundiak izan direla, batez ere nekazaritzarako berriro ere edo baratzetarako, baina baita ere, teilatuetan, kotxeetan, ikusi dugu nola, kotxe askotako txapak aboiatuak daudela, eta, hau da beste efektu kezkagarri bat edo kaltegarri bat. Hori galdetu behar nizon, ea normal alden hau ekainaren erdialdean gertatzea, ez? Bai, ekaitza gertatzea normala da urteko sasoi honetan, primavera bukaeran edo udaren hasieran, baina normala ez dena da, halako egoeraren luzapena, badirudi
hau dela 6. astea ekaitzekin eta ekaitzak, esan dudan bezala, normalak dira, baina hain efektu larriak izatea, kazkabarra da adibide bat, baina ur zaparradak edo uholdezko euriak beste adibide bat da, eta prezipitazio handiko intentsitatearekin normalean ez dira hain luze irauten. Eta balorazio global bat eginez, aurreko urteari begira, aurtengoa hobeagoa izaten ari da edo nola ikusten duzu? Nik uste dut oso antzekoa 2022 eta gure estazio meteorologikoen datuak kontutan hartuta atera zen urte beroena eta lehorrena datuak ditugunetik eta Nafarroa kasuan edo Nafarroa mailan, noiztik da hori, gutxienez estazioen kopuru esanguratsu bat dugunetik, eta hau da, pasaden mendeko 60. hamarkadako hasieratik, eta gero aurtengo joerak hildo berean jarraitu du, igual urtarriaren portaera izan ezik, eta maiatzaren portaera izan ezik, beraz, iazko defizit horri gehitzen zaio azken 3 hilabeteko euri falta edo gabezia, eta egoera orokorra batez ere hemen Erriberan asko larritu egin da. Udaberria oso lehorra eta beroa atera zaigu, maiatza eta ekainaren hasiera izan ezik. Hemen Nafarroan kantaurialdean egoera ez da hain larri, eta Euskadiko kostaldean ere ez, baina penintsulan edo barneko eskualdetan bai. Eta muturreko eguraldi hauek airearen kalitatean eragiten dute, esango zenuke? Egoera antizikloiko bat baldin badugu astez aste, eta airea berritzen ez baldin bada, claro, al final kutsadura hori airean dago eta claro, bere edo haien mailak oso kezkagarriak dira. Printzipioz, eguraldi haizetsu bat baldin badugu, kutsadura maila horiek jaisten dira oso modu azkarrean, baina momentu honetan hori ez da arrisku handia, baina, claro, gero udari begira, bero olatu bat baldin badator, eta ez dakit bere iraupenak luzea da, ez dakit, 3-4 astetakoa, claro, aire kutsadura mailan, claro, okerragora joanen dira eta claro, hau da beste arrisku edo beste kalte esanguratsu bat. Iaz lehorteen ondorioz egon ziren suteak, aurten ere sute arriskurik baldago? Momentu honetan ez, baina, baso sute handien edadura edo zabalera eredua aldatzen ari da, atmosferikoki edo eguratsaren ikuspegitik argi eta garbi dago eredu horien berrietan sartu garela, klima aldaketa eta bero bolada eta lehorte bultzatuta. Claro, hemen beste faktore bat biltzen zaigu, landaridearen jarraitutasun, mendiak zikinak dira, bertan behera uzteak, naiz eta baso jarduketa lokal batzuk martxan jarri, ezin da mendi osorik garbitu, eta, horrexegatik baso kudeaketa arazo handienetako bat da momentu honetan. Aurten iaz bezala eta munduko beste tokitan bezala
eszenatoki larriak udari begira aurkezten zaigu. Esan dudan bezala, oraindik ez, ekaitz bortitzak azken astetan izan ditugulako, baina bueno, ikusi dugu nola Kanadan edo Kanadako basoetan momentu honetan nola pasa diren astetan milioika hektarea denbora gutxian erre zirela, Txilen otsailean haien udaren bukaeran gauza bera gertatu zitzaien eta lehen esan dudan bezala joera horretatik zentzu batean ezin gara libratu. Igual uda hau ongi pasatuko dugu zentzu honetan, baina arazoa berriro ere topatuko dugu hemendik gutxira. Eta Nafarroan esango zenuke Erribera dela zonalde afektatuena, zergatik izango litzateke? Lehortearen kasuan bai, naiz eta ekaitz bortitzak eta ur zaparrada intentsoak eman azken egunetan, ur defizita oso larria da, egoera kezkagarria, delikatua. Hori batez ere, Erriberan eta barnealdeko hainbat tokitan. Nafarroako erdi aldeko hainbat tokitan. Esan dudan bezala, Kantauri aldean edo orokorrean Nafarroako iparraldeko herenean egoera askoz hobea da momentu honetan, baina claro, gero daude bero olagatuen efektuak eta segurazki ja hemendik egun gutxi barru ikusiko dugu nola bero olatu bat ailegatuko dela, batez ere Erriberan, eta zentzu honetan, egoera pixka bat delikatuagoa da Nafarroako toki horretan. Eta nola eragiten die klima aldaketak zuen epe laburreko iragarpenei eta iragarpen meteorologiko hauei? Bi gauza desberdinak dira, meteorologia edo eguraldia printzipioz ez dago eraginda klima aldaketatik, baina, claro, muturreko fenomeno horien banaketan bai, eta zentzu horretan, muturreko fenomenoak gero eta maitzago bihurtzea klima aldaketaren aztarnarik importanteenetako bat da, eta, gauza bat da, eguraldi iragarpenak, egun gutxiei begira, baina beste gauza bat da, iragarpen klimatikoak, eta hau da, epe luzerako edo epe ertainako egoera, eta zentzu horretan eredu klimatikoek esaten digutena da, esan dugun bezala, esan ditugu gauzak, fenomenoak muturra gora joatea, baina printzipioz egun gutxiko iragarpenetan klima aldaketak ez du eragin. Eta zer egokitzapen neurri proposatzen diezu herritarrei klima aldaketak eguneroko bizitzan dituen ondorio hauei aurre egiteko? Sektorearen arabera, nik uste dut, momentu honetan, segurazki, baso kudeaketa inoiz ez dela hain importantea izan orain baino, herriek prest egon behar dute, herrietatik ahalik eta azkarren abandonatzea baso erraldoi baten kasua ematen baldin bada duela urte bat gertatu zen modukoa. Hori, baso zuten arloan.
Nekazaritzan, segurazki hemen importantena da, nekazaritza varietate berriekin jokatzea eta experimentatzea, klima berrira hobeto egokitutakoak. Beste modu batean da, ureztatze eraginkarragoak martxan jartzea, ura hobeto aprobetxatzeko, baina ikusi behar da nola gure gaur egungo nekazaritza sisteman hau martxan jartzea, hau ez da erraza. Eta agertoki oso berri batean egonen ginateke, hemen gutxira, segurazki horretarako eta datorrenerako edo etorriko zaigunarako ez gaude prest. Oso importantea da CO2-ren isuriak murrizteko neurriak hartzea, beharrezkoak dira. Alde batetik, trantsizio ekologikotik datozen estrategiak mai gainean jarri dira, eta egia da, hainbat estatutan trantsizio hori azkartzen eta arintzen ari direla, energia berriztagarrien parke eta poligonoak garatzea, eoliko, eguzki, autokontsumo etxetan eta lantegietan, kotxe elektrikoen ekoizpena sustatzen edo jasangarritasunaren garapena egitea. Hau da oso importantea, baina egia da, segurazki hau ez da egin behar dena. Zentzu honetan ezin diogu klima aldaketari bueltarik eman horrekin, baina nagusiki inpaktu eragin eta efektu asko atzera ezin direlako, eta zentzu honetan egokitzapen estrategiak momentu honetan, historiako momentu honetan oso importanteak dira. Lehen erantzun didazu, baina nire azkeneko galdera izango da, uste duzun benetan jabetzen garela datorrenaz, hemendik aurrera? Claro, oso komplikatua da, esan dudan bezala. Nik uste dut ez garela konstienteak, kontuan hartuta eredu klimatikoak esaten digutenaz, eta nik uste dut mentalizatu behar dugula, ereduak aldatu behar direla, batez ere kontsumo ereduak, energia ekoizteko ereduak, hau da momentu honetan importantena, eta nik uste dut azken hamarkadetako txiparekin jarraitzen dugula, eta zentzu honetan ariketa benetako erronka daukagu aurrean, eta mentalizatzeko eta sentsibilizatzeko benetako ariketa egin behar dugu zentzu honetan. Mila esker, Peio, hemen egoteagatik eta zu entzutea plazer bat izan da, eta horrela agurtuko zaitut. Bale, plazer bat, hurrengo arte. Mila esker. Iruñako udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, ekainaren 30ean amaituko da oinarrizko kirol eskolei zuzendutako udal diru laguntzetarako eskariak aurkezteko epea. Deialdiak 210.000 euro ditu eta 6 eta 14 urte bitarteko adingabeek parte hartzen duten eskolak hartzen ditu, edo 15 urtera artekoak kirol minoritarioak badira. Bestetik, Iruñeko udalak ikuskizunak eta establezimendu publikoak ixteko ordutegia luzatu du San Fermin jaietan. Goizeko 6etan edo 7:30 itxiko da establezimendu motaren arabera, uztailaren 7tik 15-era.
Azkenik, ebazpenak 3 ordura mugatzen du ixtearen eta berriro irekitzearen arteko gutxieneko jarduerarik gabeko aldia. Egoera horietan, garbik eta lanak egiteko nahikotzat jotzen dena. Eta, Sanferminekin jarraituz, bihar itxiko dute Runako aparkalekua. Udalak Sanferminetako barrakak jartzeko gune hori presta dezan, azokariek Trinitarios bat aparkalekuan aparkatuko dituzte ibigailuak, baina Trinitarios 2, 188 plaza dituena, publikoarentzat eskuragarri egongo da. Eta bukatzeko, udalak kolore berdean argiztatuko du udaletxearen fatxada asteazken honetan. Alboko esklerosi amiotrofikoaren aurkako munduko eguna ikustaratzeko, ELA. Eta ostegunean fatxada laranjaz argiztatuko du, leuzemiaren aurkako astean. Eta ostiralean, Morez, Dravet sindromearen nazioarteko egunean. Ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara. Oraingoan, Bel Pozueta daukagu gurekin, EH Bilduren zerrendaburua Espainiako diputatuen kongresurako. Arratsaldeon, Bel, Arratsaldeon. Ongi etorri berriz ere gurekin. Mila esker. Hasteko, EH Bilduren zuzendaritzak proposatu zintuen zerrendaburu beste 4 urteetarako aldeko 153ko botokin, ez? Zergatik erabaki duzu hau berriz onartzea? Bueno, zuzenduko dut gauza bat, 183ko edo 10koa izan zen. Orduan, bueno... Askoz gehiago. Bai, askoz gehiago, ia osoa. Ia osoa. Orduan, nik hori, babes hori jaso nun eta erabaki nuen onartzea nola ez. Zergaitik badaude arrazoi desberdinak. Alde batetik, orain arte Madrilen eraman dugun proiektua jarraipena emateko, orduan ardura hartzen nuen eta konpromisoa. Ikusten dut oso garrantzitsua dela mantentzea orain arte izan dugun taldea, eta nire presentziarekin ere bat egiten nuen proiektu horrekin. Bestaldetik ere, duela 3 urte eta erdi edo konpromiso hartu nuen Nafarroako hiritarrekin. Nik esan nuen nafartarren ahots aurrerakoia, anitza, feminista, euskaltzalea eta ezkerrekoa Madrilera eramango nula eta konpromiso horrekin jarraitu nahi dut. Orduan, orokorrean ikusten nuen jarraipen horri aukera bazegoela emateko eta erabaki nuen baietz. Eta maila pertsonalean zenolako 4 urte bizi izan dituzu? Bueno, egia esateko, arlo pertsonalean izan da, ez da, printzipioz agian norbaitek bere buruan esaten du, Madrilen egotea, nola izango da haien bizitza, eta gu egoten gara ia 3-4 egun Madrilen eta gainentzokoak hemen Nafarroan. Orduan, bueno, ohitutzen gara, edo ni behintzat ohitura hartu dut eta ez dut hain gaizki eraman, edo ez dut sentitu gaizki eraman dudanik. Ikusi dut konpromiso horrekin bizimodu hori jarraitu behar zela eta onartu dut. Egia esateko, bueno, nik aurretik 2016an Altsasuko kasuarekin hor jasan izan nuen bizitza aldaketa bat. Eta hor jauzi eman nuen hori aktivismo politikoan, baina publikoan. Eta hortik jarraipen bat izan nuen Euskal Herria Bildurekin bat egiten bere proiektuan. Ez dela batekoa izan, hori da. Eta nola baloratzen duzu gobernuarekin egin duzun lana, koalizio horretan? Bueno, guk koalizioan ez gara egon, baina koalizioan egon dira Podemos eta PSOE. Eta beraiek egindako lana, alde batetik guk erraztu genuen edo gure bozkarekin lortu zen ere koalizio hori gobernuan egotea, eta horrek suposatzen zuen zen eskubiak kanpo geratzen zela. Eta horrekin
konpromiso bat bete genuen. Alde horretatik ongi, baloratzen dut ongi, eskubiak kanpo, gobernutik kanpo geratzen zelako, eta bestaldetik beraiek aurrera eraman duten proiektua, motz geratu dela esango nuke. Egia da lortu ditugula hainbat aurrerapenak eta pertsonen bizitzarekin zerikusian dauken hainbat gauzak lortu ditugu hobeto bizitzeko, eskubien aldetik lortu dira gauzak, baina nahiko motz. Guk nahiko genukena, baina gutxiago. Hala ere, bai esango nuke lortu direla gauzak eta balorean jarri behar direla. Eta zer erronka izan zen dituzten Madrilgo Kongresuan sartzean? Bai, guk markatu genituen nik uste dut 3-4 erronkak. Bat zen eskubiak gobernutik kanpo ustea, edo baztertzea, hori bete izan dugun. Beste bat izan ziren euskal presoak erraztea eta gutxienez Euskal Herriratzea, eta hori ere lortu izan dugu. Gero ezkerreko politika publikoak egitea eta hori erraztu dugu, alde horretatik esan dizut ez dugu lortu nahi genuen hainan, baina bai erraztu eta bai lortu dira hainbat gauzak oso garrantzitsuak, eta orokorrean hori izan da. Arlo nazionalean egia da hor motz geratu dela, eta gai horri bai helduko diogu hurrengo legealdian, argi eta garbi indartu behar dugula alde hori. Eta Nafarroari dagokionez ze lorpen izan dituzue, lortu duzue? 3 urte hauetan nik uste dut batez ere aurrekontuetan negoziatzeko momentuan Nafarroan hor bere pisuak edo bere garrantzi izan dula eta lortu ditugula gauzak. Orokorrean Nafarroako dagokienari agian jendeak buruan daukan Ezkabako gotorlekuak. Eskaera urtetan eman den eskaera bat eta gainera hor egon ziren hainbat eta hainbat pertsonak beraien ideologia ezkertiarra eta republikanoak hor izateagatik atxilotuak izan zirenak eta kalbario, sufrikario bat bizi izan zutenak, eta hau da haientzat omenaldi bat eta oroimena. Eta bestaldetik baita ere jendeak badu trafiko eskuduntzak. Baduk trafiko eskuduntzak 40 urte hauetan izan delako nafartarren eskaera bat, ez dela inoiz gauzatu, eta Euskal Herria Bilduk ailegatu da Madrilera eta Euskal Herria Bilduk lortu du konpromisoak hain justu hemendik aste batera hasteko eskuduntza hori gauzatzen edo garatzen. Eta naiz eta bi gauza horiek jendearen buruan egon, nik azpimarratuko nuke baita ere lortu dugula Elizondoko zahar egoitzarako 3 milioi proiektu oso interesgarri bat aurrera eramateko. Nun zaintza erdigunean jartzen da eta nun planteatzen da beste modu bat zaintzak bai egoliar hobeto bizitzeko eta baita ere han dauden langileak, gehienak emakumeak direnak, haien lan baldintzak hobetzeko. Orokorrean proiektu hori aurrera eramateko lortu dugu dirua. Eta baita ere jarriko nuke azpimarra edo Nafarroko Unibertsitate Publikoak transizio ekologikoan edo transizio klimatikoan aurrera eramateko daukan proiektuak guk hori gauzatzeko diru laguntza bat lortu genuen eta horrekin proiektuaren ez bada osoa ez da betetzen, baina bai zati garrantzitsu bat aurrera eramango da. Hor dago atletismoko pista baita ere, badaude errepideak bai lesakan eta beran, lortu ditugu gauza askok Nafarroarentzat. Eta nola uste duzu dagoela ikusita gehien bat Espainia mailan, ez Nafarroan, PSOE eta EH Bilduk eraman duzuen harreman hori? Nik bereiztuko nuke alde batetik eskubiaren ikuspuntuak eta bestaldetik ezkerrekoak. Orduan, ezkerrekoaren ikuspuntutik guk ikusi dugu Madriletik
kaletatik joan da eta jendearen sostenguak eta jendeak ere esaten zer egin behar dugun zuei bozka emateko. Eta nik uste dut sareetan ere ikusten bada jendeak ulertu du oso ondo zer gara Euskal Herria Bildu, indar ezkertiarra soberanistan, noski baietz, ezkerreko planteamenduekin, eta ikusi dute zenolako seriotasuna daukagun baita ere, eta ze kapazitatea edo ze bideak negoziaketak eta adosteko gaitasuna dugunak. Eta ezkerretik nik uste dut izan dela batzuek ezagutzen bazuten Euskal Herria Bildu zer zen, beste batzuek izan da proiekzio berria eta oso ongi onartua eta baloratua. Egia da, eskubiak zabaldu duela berriro etaren mamua, eta hor etengabe proiektu hori gabe, baina mamu hori zabaldu dutenak, eta astoratu dutenak baitaren beste zati bat, eta hori ere onartzekoa da, eta arriskutsua da ere. Hori galdetu behar nizun, etaren kontuaren gatik, etaren gatik kondenatutako lista bat atera zen, zenbait izenekin eta zenbait pertsonekin, eta orain pertsona horiek listetatik atera dira, ez? Zergatik erabaki hori? Hori izan zen udal hauteskundetan eskubien interesen eta interes mediatikoengatik astoratu zen gai hori, zabaldu zen gai hori, interes gainera argi eta garbi lokatzean sartzeko, proiektu politikoak erakutsi gabe eta proiektuak ez daukenak erabiltzen ari da hori astoratzea etaren mamuak astinduz. Eta pertsonak hauek ikusita zenolako arrabotza sortu zen eta zenolako egoera politikoak oso astoratuta erakutsi zenak, erabaki zuten elkarbizitzarekiko konpromisua zutelako eta baita ere biktimarekiko errespetuak zeukatelako. Eta hauek erabaki zuten bere momentuan lista horietatik ateratzea. Nafarroako gobernu eraketa berriari erreparatuz, zer suposatzen du PSN-ren joko honek gobernuaren eraketara begira? Jokoa, ze jokoa? Esan nahi dut abstentzio hori udal hauteskunde horietan, zer suposatuko du gobernuaren eraketan? Alde batetik argi utzi behar dugu erabaki hori Madrildik datorrela. Madrilen beraien joku politikoengatik eta orain hauteskundeak gaudela eta ikusten dute eskubien, ez dakit nola zen, proiekzioa erosi diote. Eta orduan, joku gainera, argi definituta literalki jokua da. Eta, zer egin izango duen Iruñan gertatu dena? PSN-ek erabaki du, Madrildik erabakita, PSN-ek erabaki du Ibarrolari alkatetza ematea. Argi eta garbi hori erabaki bat izan da, beraiei ematea. Eta gero zer egile izango duen Nafarroako gobernuan osatzeko momentuan, nik uste dut oraindik pasa behar direla hilabete bat baino gehiago, orain 21 gaude, hauteskundeak 23an, uztailaren 23an izango dira, eta segun eta ze emaitzak ematen diren, hor eragin izango du, horiek bai izango dutela eraginak Nafar gobernuaren osaketeak. Eta gero bestaldetik, bai zain gaude PSN gurengan etortzeko hasteko hitz egiten. Eta hitz egiten programa batekin mahai gainean eta horren inguruan hitz egiten joango gara ikusten zer erabakiak hartzen diren. Euskal Herria Bilduk oraindik ez daukagu erabakita edo abstentzioa, edo baietza, edo ezetza emango dugun. Aurretik ikusi behar dira etorkizun, hurbileko etorkizunan zer gertatuko den, eta hitz egiten erabakiak joango gara hartzen. Eta nola ikusten duzue orain egoera? Ze badaude bi aukera nagusi, ez? Edo eskuinari sartzea utzi, ez? Nafarroako gobernuan, edo abstenitu eta
txibite berriro presidente egin, ez? Lego beste aukerarik? Horregatik esaten dut, hortik haratago programa batekin, programa mahai gainean eukita, hitz egingo dugu. Eta gainera hitz egin behar da, naiz eta esan hor ja kanpaina hasita dagoenez esaten dute ez dutela negoziatuko, ez dutela hitz egingo, benetako gobernu aurrerakoi bat atera nahi badugu, denok buruan baldin badugu hori, Euskal Herria Bildurekin hitz egin beharko da. Argi eta garbi, beraiek badakite. Beraz, hauteskunde orokorretara joanez, uztailaren 23an ospatuko direnak, Esquerra Republikana eta EH Bildu senatuko hauteskundetara elkarrekin, ez? Aurkeztuko zarete, zer suposatuko du honek? Bueno, guk ikusten genuen estrategikoki babesa handiagoa edo indartsuagoak agertuko garela senatuan. Orain arte, naiz eta indar desberdinak izan, ja senatuan talde propioa osatuta geneukan eta elkarrekin lan egiten genuen. Eta ikusi dugu 3 urte terdi hauetan probetxuzko lana atera dugula elkarrekin eta elkarrekin sinergia bat sortu dugula. Eta horregatik dator orain lista bakarra ateratzearena. Eta nola ikusten duzu zure burua aurtengo kongresuan? Indartsuago, prestatuago? Noski baietz prestatuago 3 urte terdi honen ibilbidean esperientzia aldetik gauzatu da, ikasi dut, ikusi dut, entzun dut, eta noski baietz askoz prestatuagoa, eta gainera lasaitasun handiarekin osatu dugulako lantalde bat oso potentea, oso anitza, oso esan dudanean sinergiaren hitza honekin edo honengan baitare trasladatuko nuke gauza bera. Orduan, lasaitasun handiarekin proiektua argi dugulako, eta Nafarroari begira, orain arte egin baditugu gauzak, hemendik aurrean daukagun erronkan, Nafarroko hitza bihurtzeko gogo handiarekin. Beraz, ze begiradarekin aurkezten zarete hauteskunde hauetara? Gu oso baikorrak gauden, ze ikusten dugu alde batetik hauteskunde municipalistetan eta baita ere foru hauteskundetan babes handia jaso dugu. Ikusten dugu ez bakarrik babes handia, konparatzen baditugu beste indar politikoekin, gu izan gara bakarrak ez direnak jaitsi, aldiz igo egin dugu, eta proiekzioan hortan gaude. Guk hartzen dugu erronka hau bigarren buelta balitz modun, orduan ikusten dugu aurrera goazela, eta horrela ikusten dugu gure indarra ere. Jendeak gugan ikusi du guk erantzuten dugula beraien beharrei, eta jendeak baita ere modu, ez dakit nola esan, oso modu baikorrean ikusi du guk izan gaitezkela Nafarroako hitz hori, edo ahots progresista aurrerakoi hori, eta feminista euskaltzale horri, eraman dezakegunak Madrilera. Orduan oso baikorrak. Eta zer gertatuko litzateke eskuinak Espainian irabazten badu? Zer egingo zenukete Espainiako alderdi progresista horiek? Hor bada errealitate bat eta probabilitate hor gaude. Guk pentsatu nahi dugu oraindik ere ezkerreko blokeak aurrera aterako garela eta sinesten dugu badaudela aukerak, hori sinesten dugu, eta gure ekarpena ere presei horretarako egiteko. Baina badago baita ere hor ezin dugu gure aurretik kendu, badagola bai eskuina eta muturreko eskuina gobernuan sartzeko aukerak. Eta hori gertatuko balitz, benetan, errealitate politikoa oso gortina, politiko eta soziala. Ze etengabe atzo entzuten nion
PPko buruzagiari esaten zuela, Feijóok esaten zuen, bueno, zin ematen dut, Euskal Herria Bilduk parte hartu dituen edo bere bozkak ezinbestekoak izan duen legetan, zinde ematen dut lehenengo egunetan aztertuko ditugula lege horiek ikusteko ea atzera botatzen ditugun edo ez. Bueno, azten bagara ikusten, gure bozkak esanguratsuak izan da pentsioen erreformak edo igoerak izateko. Eutanasiaren legea, memoriaren legea, bai da bai legea, trans legea, abortuaren legea. Lege guzti hauetan, etxebizitzaren legean, guzti hauetan gure bozka ezinbesteko izan da aurrera ateratzeko. Orduan, errebizioa egiten badute edo bertan beran uzten badituzte lege horiek, ze atzera pausuak izango den jendearen bizitzarako eta jendearen eskubi guztientzako. Orduan oso ardura handia eta horregatik jendeak buruan izan behar du askotan esaten da. Eskubiko muturra badatorrela, fascismoa badatorrela. Eta askotan esaten da eta badirudi jendeak azkenean ez duela kontutan hartzen. Oso hurbil daukagu, bai eskubiak eta eskubi muturrekoak. Orduan, hurbil dugu eta arduratsuak jokatu beharko dugu. Horregatik, abstentzioan egon direnak, haien arrazoi oso errespetablengatik, bada hausnartzeko momentuak eta esateko zer egin behar dudan nik nire bozkarekin. Eta nori eman behar diodan nik nire bozkak. Hori galdetu behar nizun, uste duzu boto emaile gehiago edo gutxiago egongo direla uda honetan? Zaila da esatea, nik duela gutxi entzuten nuen, normalean udala hauteskundetan badirudi orokorrean jendea mugitzen dela gehiago, eta alderantziz bada orokorretan. Orduan, orain zer gertatuko den? Egia da indarra oso handia daukala abstentzioa, eta ez dakit nola, baina daukagun hilabete honetan, jendeari ardurari jo behar diogun, eta esateko benetan garrantzitsua dela etxean ez geratzea, naiz eta bozka kritikoa izan. Eta argi izan behar dugu baitare, indar guztiak ez garela berdinak. Eta ikusi behar da zer egin dugun eta zer egiteko joango garen Madrilera. Eta gero, adibidez, gure kasuan, bai esango nuke edo azpimarratuko nuke, guk osatu dugu Madrilen talde bat. Eta talde bat edukitzea botere handia ematen digu. Eta aukera asko ematen dizkigu. Orduan, mantendu behar dugu hori. Eta taldea mantentzeko ezinbestekoa da nafartar ordezkari bat edukitzea, eta beste aldetik 15% langa gainditzea. Adibidez, Amaiur Sabino Kuadrarekin egon zenean, Madrilen, baginen edo Ezker Subiranistak nik uste dut 7 ordezkari zeuzkan, eta naiz eta 7 ordezkari izan, nafartarren ordezkariak ezen taldearen ordezkariak, zergaitik 15% ez zuelako gainditu. Oso dezima gutxiengatik, baina ez zuen gainditu. Horregatik hemen erronka daukagu, taldea osatzeko 15% langa hori gainditzea. Horregatik, badaude talde desberdinak, nun agian badago jendeak pentsatzen duelak proposamen antzekoak ditugunak, baina gainditzeko langa hori zailtasun handiak izango dituztenak, eta ez badute langa hori gainditzen, haien bozkak galduko dira, eta gure kasuan, ja gainditu dugula, edo gainditu genula duela 4 urte, eta da jarraipen horri ematea. Eta da baita ere, udal hauteskundetak izan dugun joera horri jarraipena ematea.
Eta igotzea, ez? Hori da. Kanpainari begira, uztailaren 7an hasiko da kanpaina, Bai. San Ferminetan, nola izango da hau herritarrentzat, ze kanpaina mota egingo duzue? Oraindik irizpideak ez ditugu jaso, egia esateko, baina nik pixkat logikaz pentsatzen dut izango dela kanpaina bat oso kaletarra, kalean egon beharko gara. Beti jaigunen esparruan naiz eta agian hor egon errespetuz handiarekin, ze badakigu jendeak egongo dela, oporretan jendeak egongo dela disfrutatzeko gogo handiarekin, eta agian kontraesan bat izan daiteke esparru edo egoera horretan bozka eskatzea. Orduan, errespetu handiarekin biztanle eta jendearen gana hurbilduko gara, esateko jarraitu dezala disfrutatzen, baina uztailaren 23an baduela konpromiso bat betetzeko eta adi egoteko. Eta gero baita ere nik uste dut garrantzia handia izango duela postaz bidez egingo den bozkak. Horregatik orain garaitz gaude edo gabiltzan pixka bat planifikatzeko eta ziurtatzeko bozka hori. Badakigu opor garaia dela eta badakigu baita ere zubi luze bat izango dela. Agian orain ez dugu proiektatzen zer egingo dugun, baina boleta handiak dauden esateko zergaitik ez gara joaten ez dakit Hondartzara, Pirineotara, ez dakit norak. Orduan aurretik bozkak emanda baldin badaukagu, askatasun osoarekin egongo gara uztailaren 23an. Hori da, eta erronka nagusia izanen da, baina, espero dugu emaitza onak izan dezazuen, eta, plazer bat izan da, zu hemen izatea, eta ikusiko dugu elkarragian hauteskunde orokorren bueltan, Nafarroako gobernuan zer gertatuko den ikusteko, ez? Sinetsita gaude oso ondo aterako direla, emaitza onak izango ditugula, orain lortu ditugu 129 alkatetza, hemen Nafarroan, bada, eta jarraituko dugula igotzen. Eta jendearen, Nafarroako jendarteak argi ikusiko duela zer proiektatu dugun, noren ahotsa eramaten dugun Madrilera, eta ze seriotasun eta ze konpromisoarekin egon garela 3 urte eta erdi hauetan Madrilen. Mila esker Bel, etortzeagatik. Mila esker beste egun batez hemen egoteagatik eta bihar bi elkarrizketa berrirekin eta eduki berriarekin egonen gara. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.